Saioa Garmendia naiz. Ondoren, basoa eta itsasoa bistaratzea egingo dugu. Jarri eroso eta itxi begiak. Ondoren, 3 arnasketa sakon egingo ditugu. Hartu arnasa, bota, hartu arnasa, bota, hartu arnasa, eta bota. Orain, imaginatu basoan zaudela. Imaginatu ibilialdi lasai bat egiten ari zarela basoko bidexka batetik. Zure oinen azpian hosto lehorren kriskitina entzuten duzu, eta zuhaitzen artean txorien kantua. Aurrera zoazen heinean, zure aurpegian aire freskoa nabaritzen duzu. Eta lurreze eta pinudi usaina sumatzen duzu. Eguzki izpiak hostoen artetik igarotzen dira. Lurrean argi eta itzalak sortuz. Urrunetik erreka baten murmurioa entzuten duzu. Orain, errekara hurbiltzen zara. Eta ur gardena harri artean pasatzen ikus dezakezu. Gelditu momentu batez. Gozatu inguruaren bakeaz. Orain, hartu arnasa sakon. Orain, oinez jarraitzen duzu. Eta zuhaitzen, xuxurla eta itsasoko olatuen soinua nahasten hasten dira. Orain, hondartzara iritsi zara. Eta paisaia
aldatu da. Itsasbrisak zure azala laztantzen du. Airean gatza usaintzen duzu. Itsaso zabala zure aurrean hedatzen ikusten duzu. Olatuak leunki itsasertzean apurtuz. Hondarretan eseri eta zure gorputzean eguzkiaren beroa nabaritzen duzu. Entzun inguruan dauden soinuak. Bakea sentitzen duzu. Gozatu momentu honetaz. Poliki-poliki itzuli zauden lekura. Jarri arreta guztia orain zure gorputzean. Hasi zure gorputza mugitzen. Nahi duzunean eta horrela sentitzen duzunean, ireki begiak.